Aspaldiko motel. Barkazak eskutitza idazteko hain luze itxaron arazi izana. Asnintekek aitzakiak zerrendatzen, aitzakiak arrazoiz mozorrotzen, baina aski ongizekiagu baiik eta bainik, ez dela behar arrazoirik idazteko, eta are gutxiago ez idazteko. Ezin argiago diok ire azken eskutitzan, ez gaitiztek zenbaki bihurtuko. Hala ere tamalez, gehienetan guk geuk egiten diagu, zifra bihurtzeko ariketa. Banaka ari gaituk bizitzaren kontra, bizitzaren alde. Bakarrik eta banaka, bakartuta, bakun, bakan. Baina beste ark zioen moduan, horrela ez mutiko. Bakartzeari uko egin eta esan dezagun ozen, ez. Ahaztu ezereza eta batu eza. Ezabatu ezin dena, behin eta berriro idatziz. Arrazoirik ez zaigu falta. Arrazoirik ez diagu behar. Aski ditu gogoa eta nahia, elkar ulertzeko, elkar sendatzeko, hitzaren sendotasunez. Azken finean, eskutitza idaztea, eskutik heltzea duk. Esateko modu bat, ez gaudek bakarrik. Une latzetan, ezinezkoa zirudik. Baina aski ongizekiagu, bai ik eta bai nik, orain dela unea, etzeok besterik. Beraz, aitzakiarik ez. Ire lagun, Jon. Postdata, konturatzea laiz, eskutitza hauen bidez, banaka-banaka, batzen ari gaituk. Inoiz baino gehiago, i eta ni, bat gaituk. Bai? Opa, Jon, zemuz! Ostia, Gorka! Ostia, zer deu? Hemen txe, bakizu nobeda askoik, ez? Zuzer, resaka aztera guziano? Bueno, resaka atzoze hona itxasoa motel. Bakizu, abordaia eta... Bueno, abordaia baino gehiago guke. Naufragioa ingenean, Urtero bezala arrun, cabrone. Bueno, noiz baiten, ingeniero naval ikasketak egiten baituk, bakik. Bai. Tazea, Xibarokoenko eskutitza iritsi zaite, barura, Bai, ostia. Bai, ze kofradiekin pikiak tola, ez? Ze? Kofradien artean noin pikiak gaztiekin, ta... Bai, jode, kriston pikia. Zea, bakizu, bideoak alkarri bidaltzen, egiten, da... Egurra eskifaiako horrei, Bai, ez diat oso ondo daitzen, jode, kauen la puta, norbait haiko ekor... Zea, gure elkarrizketa entzuten, baina, jode... Igorka, eta egin muz? Ba, beti bezala, nobedade askoik ez. Eta igual hobeto, ez dela bakizu, hemengo nobedadeak beti txarrak dira. Bai. A ber, aztu baino lehen, asteburuntan zein dator bisitan? Asteburuan, azkenean ekain, bakik azkenean Iñakik ez zitikun, eta ekainek hartu ikeretxan da. Bale, a ber, esan, paketian apuntea ekartzeko. Baina, nik ez egia, apunte, amak edo... Nera mai esateko eta nera amak prest ditu ja apunteak, beak baki. Bale, eta ikasketak ze muz. Bueno, bakizu, patxadan, kanpuan patxadan bali manitu imaginatu. Jo, espabila badi, modelo, hain aitzakiarik ez dakak, Lasai, motel lasai, zozein markoa, bakizu. Eta gero, zuk liburu batzuko bakizu, hain denbora asko libre eta poesia egin biskatore bidenez, zuk Benedetio sarriran dio bakazu? Bai, justo, pasako izkiate pare bat liburu, urrengo paketean. Bale, hoi, ja 5 minuto pasatzen ari dira, animo astu nagusin, eta gutxi moztuko, gutxi moztuko, asko moztuko, cabrón. Bai, ere, jotak emekauen dio, Bai, zaitu, egongo bera. Bale, aio.
Soto del Realen, etorkizunari so. Hau Jontxu.